Egunon guztioi, eta eskerrik asko bertaratzeagatik. Gaur hemen bildu gara Aldezarreko eta Donostiako mugimendu feminista larunbat gauean eman zen eraso sexistari erantzuteko asmoz. Lehenik eta behin, gure elkartasun eta babes osoa helarazi nahi diogu erasotua izan den emakumeari. Jakin dezala, auzo oso bat ondoan duela eta halako erasoak ez ditugula inondik inora onartuko. Gutako bat erasotzen dutenean, denok erasotzen gaituztelako. Jakin badakigu, eraso hau ez dela isolatutako eraso bat izan. Heteropatriarkatuaren oinarrizko zapalkuntza estrukturalaren ondorio baizik. Aldezarreko mugimendu feminista ez dago errealitate honi bizkarra emateko prest. Eta dei egiten diogu auzoko eragile eta norbanakoei erasoen aurrean dugun jarrera kuestionatzera eta bortizkeria honi autodefentsa feminista erantzutera. Larunbat gauean erasotua izan zen emakumea autodefentsa feministaz armatuta zegoen eta hala lortu zuen erasotzailea gainetik kentzea. Jarrera eredugarria izan zuen. Bukatzeko, erasotzaileei argi eta garbi esaten dizuegu, zuen impunitatea amaitu da. Edozein motatako erasoen aurrean mugimendu feminista parean topatuko duzue. Ildo honetan, dei egiten dugu bihar, hilak 21, arratsaldeko 7 bulebarrean antolatuko dugun kontzentrazioan parte hartzera. Ez dadila eraso bakar bat geratu erantzunik gabe. Gora borroka feminista! Gora!